Iepala, hemen txinabil, peluke jan. Eta ez dakit, ilia paintzeko txukun-txukun, pelukera ez dakit noa juntzaiten, eta hemen txinago nizai. Egia esan, pelukera baino askoz gehiago da bea, eh? Ikusiko zue. Ama da, sari zuziletako ama famatuena, bai, bai. Buen txitorrikoa. Tali, lakan bila gunda, no? Zuez esan du. Oain bai txukuntzen, Maite, baina nik entzun duen zu pelukera, itxizen dula peluket ja. Ba bai, untxe, abrilin, azte zantuetan, Mallorca onoporretan nahula esan un fin de la pelikula. Bai, eta mina, bai, berrogei urte lan nien, daia, inez, hasta la narices. Eta batzutan gogua, no? Tan eitu miratzen guaneta. Ja, remate final, azizungo zazkeneko klientia, Joseba. Oh, que maravilla. Onna. Listo? Txatxi. Guapo. Guapissimo. Iak, guazen zukaldatzea, eta? Guazen, ba, zukaldi, me encanta, eh? Onna, ea reingo de gorko. Maravilla, bueno, Maite eta laguna, gaur ingo ditugu fideo batzuk Malagako erara, bale? Zulia, dantzan hartzea, ja. Hau da, ritmoa da gara, Maitek. Bueno, garatuko izuen nundin noa ibiliko gean errezetakin, bale? Hori, ez que Malaga da, martxoso. Martxosoa, bat gaurko fideoak eala izango dira. Ingo dituguna da, fideo batzuk kaldo zituak elituko gara. Zopatxo bat bezala, ez dia lehorrak izango. Eta ingo deuna da, bitu, lehen da bizi, salda prestatuko deu. Ta salda prestatzeko ingo deuna da, otarrainzken buruagatea. Baita lehetako ditugu azalak, txukun-txukun utziko ditugu, eta ingo dituguna, olio pixkatian zukaldatu, botako de ura, eta hori erabiliko dugu geho salda bezala. Oso, vale? Baina geho gure fideuak azteko ingo dituguna, lehen da bizi batzu ja, tipulina, piperra, ondo goxatu lapikuan, ondo goxatuta honean tomatia botatuko jo ure bai raiatuta, bertan geho botako ditugu belarru zentsuak, baitare, azafraia, eta utziko dugu zukaldatzen. Hori da. Utziko dugu zukaldatzen, da bin, ondo-ondo dakaunian fondua prestatuta, fideo txuak botako ditugu, salteatuko ditugu, botako dugu, leno indeun salda, eta utziko ditugu 8 minutuan hola initeia fideo txuak, eh? Baina, 8 minutuan iten badia, azkenengo 3 minututan, txirlak botako izkilo. Vale. Gero irikitzeko bertan. Fenomen. Eta azkenengo minutuan, botako ditugu, otarraizkaila garbila dazkaunak. Hori da. Eta hori izangoak aurko plateran, oinarriak, aurko plater principala. Eta lagungarri bigauzen goitugu, bat, ingo dugu, alioli bat, baratzuri herriana, ingo duguna da baratzu ja, labian sartu, erretzen utzi, gero, mamilateako jo, eta limoi pixkatekin, estilakin, ingo dugu, alioli gazigozo bat. Azi, bale? Estilak batako jo, arrautza, eta barroa, birrindu olio pixkatekin, da maionesa baratzuri duna, eta estiduna, prestatuta. Eta hori gutxi balitz, entxala bat ingo dugu lagungarri bezala. Erra. Moztuko dugu tomatia, bueno, txortenak enduko jau. Hori da. Naba dugu azalak enduko ez, hori ikusiko dugu. Gio, fin-fina moztuko dugu, zu azalakin o azale gabe guztatzen tomatia? Nik azalakin. Azalakin, bai, gaur azalakin ingo dugu. Bai. Ingo dugu, fin-fina moztu. Eta platera hundi baten jarriko ditugu bi tomatetana zabalikan, karpatxo bat izango basan bezala. Mundiala. Eta ingo dugu, hemen, bai, esku horiekin, olibekin, piperrekin, oliba beltzakin, luzok errozpinduak, eta armendo lauek tostatuko ditugura, hori egio gainean alinio jarriko ditugu, dotore, olio birtina gota, eta entxalada, alio olila, eta Malagako fideuak prestatuko ditugu, ados? Bai, hori da. Bueno, egoen esan da, eta geho inberda lana eta mingaina eman, arazik ez da kasuotako, ez da? Dana, ez da problema eki, handrak inu lago zikillo batea. Bikain, bueno, ni honekin hasiko naiz, bale? Eta zu lagunduko jazu, batzu jabeitu hemen, hiru ale garbitu goitu zu. Osparantik, jantziko txut, bestela peligro. Bai, biatzik ez moztu nahi, eh? Ingo etena da. Kutxila fila hueke, madre mia, brillantiek, eh? Bai, noski. Brillantes. Hemen dana puntxa-puntxakoa. Brillante. Bueno, eta aldi berian, kontatu behar diguzu, guain ama ostegun,
Bueno, bagi un peluco ya utzi ezula, guain artista seala. Hori da la mosto un ichino, pero que xe da la mosto. Abrillien, abrillien. Anda la mosto un podcast bat. Que entendi dizu. Así berri sea. Hori da, hori da. Zertan, zertan dijo a podcast. Porque Yufi va da hori tema da hori. Yufi, ¿cómo que Yufi? Yufi, titulatzea Yufi. Eta zertan data. Eta va da. Iban egin bat. Iban da bixo gizite de, ba gure bizi modu eta hola. Bekaixak eta zikeu, o familia xeo maten urrungun, el seso urrungun. Seso de bai. Seso de todo, seso beti sea, beti tema hori. Beti hori, beti hori. Os importan piedad hori. Os importan piedad hori. Os importan piedad hori. Eta hola, hola, zikikeu. Eta gio tozi, personaje berrixak, eta hola, persona, que tozi, tozi, persona, entrevista kikiago behar xiki. Eta dibes, así sinan tenia guen dela mostegun, zein elkarrizketa zuzunen, aurrena zin zantzan. Enez akordatzen ontsi, zena, que ya mazpia sopetun ya. Bueno, ya mazpia sopetun ya. Bueno, Yufi esango dut, listo. Ana goitiare bazaldu, Ana goitiare tozea. Vale, eta antxonte aileriare bai, antxurrure bai. La gente asco, o sea... O sea, la estás con Biacones ni de bai... Va, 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 es un rumbo limitado, ¿sabes? Eh? Ona, bai, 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 bai. Ona. Amabi hasta el día, amabi. Amabi. Ostegunero, asaltzeie, 12 hartadas, amabi. Ona, ona. Eta, gaiak beti aldatzen jute esateo, bat etortzen nien tokatzean bezala. Beti gai diferentik. Amabi ataletan, gai diferentik, eh? Amabi atal... Sobre la marcha, preparatzen dugu. Gidoia da, o... Bueno, ba, preparatzen dugu gidoia, norberak, eh? Baina, nintzea, improvisatuta, le bai, asko izango hor, bueno, bai, improvisatu asko, gaixe eta, eta gero sobre la marcha, neri, gaixe, zate ebe, momento, nada, antxe, nahoni, nemen ama, onta zitengo dugu. Eze merda ontan, da, punto. Beste la azpitezea, uneako. Ja, beste gauzua, txoko tutsa, xiburure, azkenin, izango zen dineke, la película de nunca terminar. Ona. Da, ontzein, berda, anaka, anaka. A ver, aleza, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver, Esa es de su niño y batzu ya suritu. Y lia mostu de su asco, baño batzu ya suritu es... A ver, ni pichet, hola. A ver, hola. ¿Qué le hago? A ver, ahorren egin gitzeko, hola. Bihatza sartu. Eta iriki. Ahorren diki. Eta irikitzen deun nian, gio, iru ale hartu. Ya, nerviosa gartzen den eze, eh? Bueno, lasa hartu. Ez dakau presik handa, vale? Ya está, a ver, ya está. Horda zazu. Iru ale joi, suritu. Vale. Eta... Lau, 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 Vale, hombre, chatarra la canata, kendu. Bai, bai, lasai, vale. Kenduko xo. Txukun, txukun, jarri. Hori da, vale. Limpio, eh? Baina, ya está, hola xo, oso, oso, ikila gabe di, eh? Oso, oso, redondo. Oso, oso, ikan, bai, geho pusketetan ningo deu, geho prejitzen jartzeko. Vale, venga. Vale. Bueno, maite, eta, Iban, nun laga esu, Iban? Iban Madriden, Madrid, dago, bizitzen, dago. Vale, Anxe, de baina, todo, podcastak eta grabatzea etorriko, a zuekin, ez da? Bai, etorzea, etorzea, bere, abioin, o trenino, helikopterun. Eta vuelta grabau, te marcha berrize. Te marcha berrize. Marcha berrize. Bai, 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 bai. Faltan botatze alde zu etxian, eh? Faltan ose. Bota. Bueno, bai, asko tortzea, eh? Bai, asko tortzea, bai, bai, asko komunikatze geha. Bai, bai, zate duztikila faltan botatze, baina nire berra doke, iban, ekontikene, para vivir la vida, eh? Bai, eh? La veteranía es un grado, Joseba. Venga, hori hemen ez taulako, esate zu, obeste, bai. La veteranía es un grado, bai. Biarri, gauze bat, gure akusti txik, eta ni biarri. Mutuamente, eh? Zer da, dides, beak eakusti zuen? Gazte batek zuri zea eakusti zua, dides? Ez daki, ba, bueno, modernia di, garko, ez daren bukaldia, Ez que nire sartu nire mundu enten, ibaneatik sartu nire YouTube en da historia gotan, ibane bultzien dit jau ikia, osea, marabila. Eta ondo, ordu, nire asko ikasi zuzemiak inezta. Ni kantada, ni kantada, ni gaztetu inez, osea, erabikin gaztetzen inez. Gaztetzen tengo una mente abierta, gaine, loi, me encanta. Ze ona. Bala, jarraitu, goxa zen. Faceta, ba, faceta, ba, naukun barrun, eta enakila naukenik hau kapazidade hau, ibanek ez da di. Kapazidade hau egoteko jendeartin, da, bueno, jendeartin, super, me encantau, Hombre, peluke jan beti zaudere bai jende hartzen ez da. Baina gauze diferentik itxeko habilidade hau, Ibanek ekarri dit, Ibanek bandi gultzaie. Hala. Eta poka ez da zanparte, jarraitzen da zure bai bideoak iten eta hori dana. Ba, bideo YouTubena bai, hori dana ez da zuzi hor dut. Hori da la raide, Iban. Iban urraz izan bideo giten da hori da, hori ezin dula ga. Bai, hori da... Hori da oinarri ja esatean bezala, ez da? Bai, hori da el triunfo de Iban hortikene, amaika hortikene azizan bideo giten Iban. Amaika hortikene bakarrikene bakarrak nire digo, mutu jauzi pasatzeko bakarrik itzeken. Eta venga, gion egin zartu ziren, ez ebeko gotzen zuzuen amakinein bideu. Zuzkorre bere batzuten Donostino, egin, que me grabaron a mi, dijeron, eta txikaz zuan pala tele, egin nintzen enterau. Me echaron el ojo, tu, los de TV. Benetan? Bai. Y me dijeron, eso iban, zure ama, a la tele. Nahi de bonea. Bai, sí, los fuegos artificiales de Donosti.
Eta, eta... Zikorra bera nolako di, dijo, mondiala... Eta ez zeu den naztuta, eh? Eta para tele. Ez zeu eh? Hasi, eta hemen txekarritzu. Batea prima de la buena. Peluke jaitxita nahi du. Bai, ba, bai, ba, bat akabo te beste hazi. Prima de la buena. Bat akabo te beste hazi. Hala, inberda. Hala, inberda. Beti, taka, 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 taka. Zuekin ez da aspertzen jendia, eh? Oi, barbi, eh? Ez aspertzen, metxan de menos a la pelikoria, atzokun, bani jo notu usin, notu usan, niko nabantanan, eta kotxe bat geldi usan da, zantzin, maite, maite, jo, ez da duzunik berber ez peluk eixe. Los cortes de pelo tuyos no son, no hay ningún corte de pelo como el tuyo. Ona, hor dut jendia faltan botatzen, eta zure lu... Osea, hori ni uste artista baten ikutua esela da, ez da? Bai, nola moste zuen da, bakoitza zuen ikutua da, kasu ez, bai, ez que, bai, bakoitza bere corte de pelo ezin da bestiek iguela imposible. Eta gaina niko gustan dut, nahi gertatzen dut, porque nire dakaten pare bat... Remolino, Remolino. Bueno, eri normala da. Zulua gatzen ari zaitela eta bestia. Zago zulua, bueno, chorrada, hori da normala. Zatik, hilak ez da kageota gutxi, baki txiketan leku desberdinean, bezkarrea ditzen ari zaitela. Baina, zaten dena, jo, hilia paintzeunak, bazkenian zure burua ezautiteu, bakizu trukilo, eta bakizu nudin noa ibili, ez da, segun zenen buruan. Bai, baina zuke zaten zuen zu pelukero bat, mostuzu hilie, lehenoko korteare bezala, pelukerare bezala, nik ezin den mostu hilie beste pelukera bat bezala, ni mostu berden nidak ite bezala. Hoi nahi gozo gintan nahi hori esan izan die, batzutan ekartzea igual, ez dakit pastel bat, eta olako pastelan jazu. A ver, imposible. Olako gitein jazu. A ver, ez dikiko neuria. Bakoitzan beri eitu. Zeratik gan, zure lehen gaiakin, zure labiakin, zure eskuakin, zure gauza gateatzen ja. Hori da, las comparaciones, ezin da komparo babestikin. Hemen guain ura, eh? Dana beste... bota batea bestela salto gazteata, eh? Bai, junez beste peluki bate, no, estibaz matzen da. Ba, bai, ba, ozingo deo, ba, borroni konta nueva, jazta, ba, urrea, jazta. Alaba, alaba. Habera, lehen berde, gauze diferentik inberde gaine bizimor ontan, eh? Beti huelak itene, es? Dudio gabe, dudio gabe. Diferentik, kreatibidad, eta kozikide kreatibo. Adibidez ere bai, aldaketa gondo torri zaizu, adibidez, ja, zen bat urte zen duen, ja. Bai, bai, ni bergoi urte ja limoste, bergoi urte, limoste. Ni mundu ontan baino gello. Ama bost urte aitekin, da berro, ota bost urte bakarri. Bai, vale. Aitek esan tallerren ikizun lana, bai. Ertetezun xeiretan tallerretik, bai. Deitxin ikizun limostu, beratzi ekarte. I, eta jende asko zauken esan txineri, nik iru alaba dauzket, bai. Iru. Mutil bat okiba nun, erakutziko nintxoken, ilimosten, le dije jo, zen eskata zen mutil, zen bai, berriketa. Ba. Ni hasiko nahi mutilekin, ilimosten zurekin. Zu moderna zinan leno ebai, eh? Ni, arraiz, susterreti. Digo, mutil eta neskide, txorrada. Mindala berrogei urte, eh? Bai, eta leno, guen ilimosten emakumea gehiago ikusten dian bai, gizonezkoa baina. Leno, raro izan, leno es, eh? Da kasierok eta baserritarrak eta gure itxatorzezin antikuaoz. Bai, nahinau, eh? Eta nik zura itxekin bakarri neska batekin ez da. Ikesi hori lako diskriminazio zemoreko batzuk. Bai, eh? Ez da, enporta, etorreko zen erena, bai? Dakio da nena eta zezin. Bai, eh? Aziran bildurte ikesien, klaro, ez da. Aspertu ez zian, ningo, eh? Bildurtu, zan, ez da, terremoto, Eta, bai, polik esan da, tinen parroki bat duke gendun, una parroki ez da zuen eraitek. Baina parrokia tenemos. Ez da, jende mordu, epele, bai, Baina, leheno etxian, aziran etxian. Etxian, etxian, 15 años. Eta eraitek, eta ez un dinero gixo, tallerri baino, peluko xene. Bai, eh? Trabajar. Hombre. Lana, lan, tope. Lan, da goizetik gau eta... Arekin ikixinun, bueno, tope, amo osturti, digo, dije, peluko xe, kalin monta berder, da kalea konitzeno bakarrik, ota osturti eronde, 25 años, ota osturti bakarrik. Ona. Tinta paleta. Eta, langilekin sí, daula, osu bakarrik, eh? Kortale, peluxen horarios, eh? Klientek etorri, ordu erdi xe, ordu bete, Nik esnakin biherko egunien, egurrengo egunien ze klientek behar ditu. Baina eta beti tortezen horreit. Baina eta hogei kliente egun batean, horrengo egunien bat. Igual da, hogei kliente, oza, bat, era zi, ritmo tamien, bai, baina gozatzen horire. Baina hori da, nimi gustatzen ziten, jakitxek ez zein etorri bertzun. Entenditzen? Improvisazion. Bai, improvisazion. Ai, la leche. Encanta. Bueno, launak, hemen txe, lehen salda martxan jarri deu. Zuk, hiru batzun zuritutu zu, bale, oso ondo. Nik tipu labai lehina bate, bai. Jungo gehena da, erreportai bat ikustea, ikusiko zu, zukaldarix, deitzen da, eta sare sozialetan ibiltzen da zuek bezala, eta errezetak iten. Guazen ikastea, abertzen digun gaurguan. Kaixo Joseba, Jon Hernai daukat izena, eta nire sare sozialeko proiektua zukaldarik zuen izena aurkeztuko dizuet. Nire txan gaude, nire proiektua zizan lekua, zukaldarik zauka izena eta hitz joko bata. Zukaldaria eta panoramiz. Zorak izue, asterik zau helizen druida. Eta orduan, nire helburua da, jendeari zukaldea gerturatzea.
esatea ez dala saia, eta etxean egin dezaketela jatetzen egiten diren platen berdinak. Horretarako ni nire bideoak grabatzitut hemen etxean, mobilarekin, azaltzen nola egite dutan errezetak, zeo zagai dauzkan, eta hori da gero montaia egitu dut nire hemen bebai, eta sare sozialetara igotzen dut. Gaurko errezetat, fuet tartarra izango da, birala egindan nire perfilean, 1.500.000 bate pertsonara heldu da, eta 30.000 like dauzka. Eta hori ingo dugu hemen bertsio bat. Fuet tartarra egiteko, moztu behar izango dugu. Fueta txiki-txiki kubitoetan, tomatia badukagu hemen moztuta, eta txampiñoia. Gero, gehituko diogu saltza berezi bat, mostazarekin, estiarekin, saltza pikantarekin eta olio pizka batekin. Txikitatik hasi nintzen sukaldean ere amonarekin eta mamarekin, eta gero ja 20 urte nituenean hasi nintzen Mendizorrotzako eskolan ikasten. Gero nintzen pare bat urtez lan egiten hoteletan, urte batean gelditu nintzen lanik gabe, eta orduan nire neska lagunak esaten zidan ba, proiektu moduko bat egitea sare sozialetan, eta hau egin dut. Bideo hauen atzean lan asko dago. Lehendabizi hasten naiz errezeta pentsatzen. Gero paper batean idazten dut nola grabatu nahi duan errezeta, eta gero mobilakin eta tipoe batekin hasten naiz grabatzen. Plano ezberdinak hartzen ditut, eta gero editatzen dut aplikazio batekin mobilean, audio jartzen diot bozen of dala, eta gero montaia egitu dut dana sare sozialetara igotzeko. Ere ikuslegi gehien bat gutxasi zaizki errezeta errazak eta azkarrak, 5-10 minututan egiten diren errezetak. Baukagu dana moztuta, eta horrein saltza egitera goaz. Horretarako erabiliko dugu estia, mostaza, olioa eta saltza pikantea. Orain hasi naiz gauza berriak egiten, eta tabernetara noa pintxopoteak prestatzera. Pasaden hilabetean prestatu genuen bat hemen Zabalganan mini hamburguesa bat, eta hain daukagu proiektu bat egiteko kroketekin. Eta gero Gorbeian hemen zapatu ero egite ditut soukukin moduko bat. Eta jendea etortzen da niko zinatzen ikustera, eta gero probatzen dituzte egite dituan platerak. Dana daukagu prest, daukagu osagaiak moztuta, saltza eginda eta hogeia prestatuta. Orain, elkartuko dugu dana bol batean eta platatzera. Hau izan da nire fuet tartarraren errezeta erraza. Gehiago ikusi nahi baduzue, sare sozialetan sukaldarik zizenarekin aurkituko nauzue. Agur! Aupa, Jon! Aupa, sukaldarix! Egia esan, ze tartar berezi egin duen, Bai, mundiala, erra! Mundiala, erra! Eta egia esan, bai, bizitza hor bilatuek, eta ahi, lan poli badakak, eta gaina goxatzen, eta guain lekuz leku, bai, jarraitu goxatzen, eta ahi, nekenien hemen nongo haituk, eta etorri ekukin sukaldatzea, bai. Bezarka da hondi bat, eta gurean jarraituko deu. Hemen txedakauna da, salda prest! Bale, salda gero, gure sopatxoei botatzeko. Erra usaila, Erra. Erra. Egin jasen langostuen du prejituta, eta gero urakin, eta ez daka eserre gehiago, Guain burburrian dabil, eta ingo deuna da guain hementxe utzi, eta gero iragatzingo deu, erabiltzeko gure sopatxoan. Hemen, junbiar naizena da guain, barazkikiten, hemen dazkat, zuritu izkiazun iru baratzuak, tipulina, piperra, eta gero tomate, ni honekin jungo naiz. Eta zu lagunduko jazu, behitu, hauek pusketetan iten jun biharria. Txiki-txikolatik. Bai, txiki-txikita, hola, bai hauek, bai besteak, eta txiki-txiki lasai. Azitunak ere bai, aritu egin goituzu, gero, hola, aritu, pat, iru pusketa, bai, egio, dotore jartzeko. Bai, betiko diteko ez dizun, ez dizun deituko eta. Hori da, diferenti merdeo, gauza berrexekin merdie, inobazte. Hori da. Bai, asko goxatzen dezu? Bai, hamburguesak atien ebiltzegia, ibanen, gustatzeko asko hamburguesak. Hamburguesak, gana txarrikeria, komenda txarrikexe. Hamburguesak eta nik ebilertien, bai, nik ikieta asko, bono, jan gutxi, baina itzein asko itetan, bai, konta dizturisek, eta nire gustatzen dizturisek otatzie. Bai, ez da? Azken nire etortzen zirena gauze burure, ba, konta ikitu, eta bizen artien konpenetra utiegea. Eta zein izan da gauza berezina daztatia tokatzu zai zuena, edo gauza... Hola, arraruena esan dezu, ai, ama, oi, zan, oi... Danak antzeko izetei, motei, danak antzeko, danak hamburguesa, danak olako, enez akordatzen ezerrekin. Ez? Benetan, enez akordatzen. Proatzea dezu, proatzea dezu. Novedades, Madonna, novedades, zeke, danak olako, baina hori guztatzeko gaztiei. Ja. Hamburguesas... Eta zuri, horregatik hain izan zuri galdetzen, hola, zuzean hemen ba...
artistatako bat eta zuretzako baseo ze, helduentzako ez da hain egunerokotasuna, ez da? Bai. Orduan zuri ze irutze zaizun histori horiek. Histori horiek, jateko, jateko horiek. Jateko horiek, nire eta txarra die, hau die, una, piperberdiek eta nire alimento hauek. Baina, bueno, iban nire guztu egizako, eta nire guztatzen zat, itxeikie, osea, que ya, kompensazion, azkenin ja, bat hamburguesa bestik itzein, ba, azkenin, bai, jazta, ez zitu asegurau. Bai, bai. Eta? Hala da, triunfu, bai, bai, bai. Triunfu, ose, gusta pasa, gusta pasa. Olatu anzo azte, guantxo, olatu anzo azte, krestan. Bai, bai, ez que azte zean beti junbera da goraka. Goraka, hau gixegi ez, bestela eroik ezea, eta bai, erdixen, eh? Bai, ez da, neurri jan, eta? Osa, nombera da meselaku eta ez, hola, arrokeiripe, eh? Natural, eh? Natural. Eta gero, dantzan ibiltze zeate, reto berezik iten. Bai. Da, jendi, atzo genosti konitzen maiki eta bi handra zauden, hini pikixo ziren, bixak iguela ziren. Bai. Zantzitzu maita upiatu zuen, Iban Garzian ama, eta bai, eta nire nintzen hola grabatzen editzen zeo zeola, eta zan iso, bale, zuen begarra bale izkutute, lehi zan iso. Eta ez, ezke zu Iban Garzian ama zeo, oso ondo ikizu, eta le digo, ba, bai, gresa zin izan da guztan abil, eta handra maja maja zin, jatorak da guztu egizeko, ben, gure txorra erterak eta naturalia dekin, azkenin, bitxu zer esadan, jendie postie. Ala da, ala da. Baze naturalak inde. Ba, esin jo, be. Osea, jazta. Gio baki kolore pixka tartzea zuen, le moreno hori tartzea nisa hautzeko playan ikusi zite, eh? Nira eskutatzea, nire eskutatzea da, nire haitxe pasauzi maitea dizixo hori, eh? Eskutatzea hartzea da. Bai, eh? Dizi posa. Energia, emateo. Energia. Naturaleza, guztak ezabaike. Eta beti zautak ez tezinen aitekin ebai? Gu asko donostide, getarire, lelera, hotek intzen mendixen eskuxatzen, gero plaire de todo. Aurten ikusi zuen izautzeko ondazan, eta horretik, asko, bai. Lelen, juten dintzen, margina nonea erostea. Kusi zuen nik, kusi zuen nik. Ua, eta are janda, teka. Gero, gaina ez izuz hautzen, zaitzen, maite, maite ondartzen da. Ba, hola, maite. Maite, maite, eta zu. Akin, zenezia, zenezia. Nizun istuzte zautzen, antzeko pena hoen. Maite, hola. Nizuri bai. Zenea izan, ne? Nizuri bai. Maite, nerekin egon zea zailuan da. Nitzen enteratzen, nitzen pentsatzen, asko lezen pentsamentu nazkon burun. Osea, antzeko pena hoen da, Joseba, antzeko epe. Me katxe lan. Zabadak izo, antzeko baltza zizten. Kosta ite altzeko. Zizare taula zurpekukin, eh? Hombre, gu onda zan gure era. Zazta horra zela. Mundiala, txasuela. Ba, eski txasua da, tanean sartze zea, txapuzo ehar bat emanda, zeko horputa gehatze zaizun, eh? Pos, ederra, ederra. Budi gabe, budi gabe. Mundiala, eta zure kozinero, beti kozinero, Joseba, zein dizu buzi morun. Beti kozinero. Ni, ni. Bizi guztixe. Bai, ni mekaniko nahi nun izan. Ta beti gustatu zaizki motorrak eta izto hori, eta ni nekan nire riejua, nire kotxe zitua, nire gauza. Beti nire karra, hori arreglatzen. Eta... Aita esan zin, zeik hasi behar dezuta ni automozionen. Aion! Eta aita esan zitxan, zeatik ez tezukaldaritza ikasten, eta dio nahi baik, zinek, ire motorra azkarro ibiltzeko. Konbentzin zizun. Ba, ezan nik entzan laneako. Zan nere, nere katxarroa puntuan hartzeko. Bai, bai. Iama. Eta azken nian, ba, aita konbentzitu zin zukaldaritza ikastia, aita garrazo jokik ba, ezkerra zuko da gizatzen. Bai, etxeketaman, aitu bertzako garrazo egin. Dui, bai. Aitu bakarrik ez, kaso egin. Bai, kaso egin. Aitu bakarrik ez, kaso egin. Bai, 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 importante, eh? Bai. Importanti egin xe da. Hori izate honi zen, mi ezti kaso asko egin, baino. Baina ingoizu, zebat entuko zemidu zuzuz. Ingoiz, ingoiz. Gaztena zebat urte, gaztenak? Gaztena dazka, sei, alabak. Alabak. Oh, sei, guen dik ez. Bendi bost egune egite ditu. Ite ditu, azaruan oita hostian, eta semiak intzitun behatzi lengo hilabetian. Bai, ondikene txikixe, bai, ondikene bie, bai. Bai, baina... Baina, zuk esatzen zuzuna zartu ikia buruen, eh? Bai, hori bai, hori bai. Beti izan merdi esplikazio zodanak, bazpa ere, eta izan da gero konflitu ito, eh? Da gero konflitu ito, eh? Eta nakizatzen zin, txintxe bili maite, txintxe bili zaten zin. Gero koska errapatze guenian, vuelta tarte ja, ez da? Ba, vuelta tarte, poliki. Baina, lagabartzako be libre, eh? Libre, esket, hola, bai. Eroiez ikisi, eh? Eroiez. Ez ibili beti bere atzetiken protegitzen, hola. Eroin berdu, eh? Bai, libre. Ez liburukin zu atzetiken, da, hola, ez estudiau? Estudiau berdure, behar xinei de bena. Hola, eta txeko lanak astutzen bat ez dio, ba, hor konpon, ikaste dezala, eta? Bai, bere problemia, bai, nien eskuten urrengo unia di liburu matea, eta txeko lanak behar xe bakarrik egin, eh? Ez lagundu, nezat behar xekin berdure bakarrik. Ni hola ikasi nu, ni betu bost garren zemian izan da. Klaro, ez dago oztopu agartzen zizik. Lagoan aizar neskan, eta bueno. Claro, ez que batzuk amak eta egin, jizko bezamine, hori ez da plana, norberak imerdu. Norberak jo joneskela. Bestela ez dezu ikasten. Hombre, ez dakizu ba. Ikastezu bestiak iteguela zure lana. Ai, txok eta amak erakusten. Profesorek erakutzu berdu, anderinuk erakutzu berdu, eskolan. Ba, eskola mai, baina etxen gurasok, etxen gurasok. Hola, xe da. Bueno, zemuzua zorrekin. Ni ez dakit, hain ez jota fogo.
A ver, eixo en beraldi, aterramento dau. Hau esan dezu pikatu eta gutxi. Beitu, urrengoakin, ingozuna da beltzekin bakarrik arituak, vale? Beitu, ba. Aritu bakarrik. Bi, vale. Da iru, horrela. Vale, oso, vale, bero, rexo. Venga. Niko estitu zan, tuti fruti, nito hor tuti fruti. Zulan mordo itezu, hau? Tuti fruti. Tuti fruti, ja, indezu. Venga. Bueno, Macedonia, Macedonia. Barazki txok, korritu zaizkigu. Hori da. Gaitek gabe, inditugulako zu basuan. Que bueno. Guain, jarriko jouna da, bertan. Erramua, bela errusantxo alek ja, nu uste batekin nahiko izango la. Beti intende pixka pixkatu. Ola, pixka zupure gehiago botatzeko. Bai, bai, bai. Vale, hoi listo. Gero ingo deuna da, baitare. Botako deunea. Azafra ja. Hone bai mati jo, asustantzile beharra, eh? Ah, bai. Ez dago toitxune nik espeziak ibiltzeko, eh? Ez, baino, eh? Baina, ez, ez dago toitxure. Hombre, euskaldunok espezien da, egila kosta itezago. Piper rautza, piper beltza, bai. Piper minia. Perrejile, perrejizke. Erramua, erramua bai erabiltzen dugu batzutan, ez da? Nik ez, minie nik erramuen. Intxaur moskatua, baino kosta itezaigu espeziak jokin ibiltzia. Bai, tematizo bere, butu bai. Importantie bat zo, Nei, etzai gustatzen dana espeziak jatia eta egune oro eta egunero espeziak jatia. Etzai gustatzen. Aspertu. Baino noz behinka kurkuma pixka, kurri pixka, komino pixka, dana tamainan bizitzan bezala ez da? Hori da, bestela empatxoik ez da, ez da gerrazik. Hala da. Beti, geldi berdak, un poco con las ganas, eh? Eta nizatetena, belarruzentxuekin, da espeziekin, da gauzoiekin, beti izatea gatzakin bezala. Bai. Tamainan. Tamainan. Pasatzen basea. Ya está. Ya está, gabeste zaporika. Estropea huitia, ya. Ya chafau huitia, gozada bai, bai. Bueno, hemen ingarri tutena de bai, hemen itxin, itxin, itxin. Bai, eta armendo laueke martxan jarriko. A ver, esan zuik, eta nik ingote, venga. Zu oso ondo, zu aso. Ezak inik, ondo, erraion dure zinik jut. Beto, hauek inik, bai, borobiltxu egin horiekin. Hauek, borobiltxu bakarrik, ez? Hola, ez, ez? Bai, borobiltxu egin horiekin. Vale, vale, vale. Vale, bagoaz, hau listoak hau. Gien behar deuna da, alioli ja martxan jarri gazigozua, ez di jakin di joana. Hau txiko deu pixka gehiago zukaldatzen, eta pixka gehiago zukaldatzen nien erreporta jan bueltan gatozen nien, orduan bai, ja, fideo txua botako ditugu, buelta eta buelta emango jo, gie ja salda botako deu, eta bukaran esan deun bezala txirlak, eta otarrainzkak. Hori da. Eta zuk, aurratu, ez asko, gero tomatia moztuko zu, eta entxala jarriko deu platera hundi bat bian. Jasta, txando betun. Eta listo. Eta bakizu noa jungo gane reportai ikustea? Noa. Ikusiko zu, txukuntzen, maitanen gana, maitane da profesionala, etxeko historik kudeatzen. Eta gaurkoan, taperrak esango izkigu nola kudeatu. Guazen ikustea. Kaixo, Joseba eta konpainia zer moduz, maitane naiz, txukuntzeneko antolatzaile profesionala eta Hernaniko aldagaia apartamentuetan nago. Gaurkoan, taperren inguruko gomendio eta irizpidez berdinak emango dizkizuet. Taperren mundu paraleloa. Badakit askorentzat exageratua izan ditekela esaldi hau, baina urte desente daramatza etxe ezberdinetan lan egiten eta segurtatzen dizuet etxe askotan ikusten dudana, taperrak beraien universo edo mundu paraleloa daukatela. Zergatik? Ba beti dioan bezala, kasu gehienetan gehiegi ditugulako. Eta azkenean praktikoa den zerbait oso komplikatua bihurtzen degulako. Betiko moduan bazterketaz hitz egin nahi dizuet. Azken finean ezin degulako beste zertan hasi, hau da, gauza berriak erosten edo etxean sartzen aurrez daukaguna baloratu gabe. Eta horretarako zenbait irizpide emango dizkizuet. Lehenengoa, hartu taper guztiak eta bikoteak egin. Hau da, ikusi edukiontzi guztiek beraien tapa dutela. Zergaitik, bazken finean edukiontzi bat taparikan gabe, ez daukalako inolokon funtziorik, ez da? Baina kasu askotan eta etxe askotan ikusten dut bazpadaren sindromea ateratzen dela edo nik dioten bezala bazpare. Hau da, bazpare gordeko dut tapa edo bazpare gordeko dut edukiontzia eta beti galdetzen dut. Zertarako? Bigarrena, tapa. Tapa zer? Kasu askotan konturatuko zerate, agian bikoteak baditu zuela, baina tapak ez dutela fundamentu zisten. Ohikoan oso tapa sinpleak baldin badira, ez dutelako hauek bezala, behar dan bezala, nola baitere, bere lekuan jarri eta izten, ez da? Ba hori, kontutan eduki beharreko bigarren puntua. Hirugarrena, itxura, eta ez nabil estetika hitz egiten. Baizik eta kalitate ez oso honeko taperrak ditugunean, badakizue ba, tomatearekin eta bestelako jakiekin nola geratzen diren hemendikan markak, eta maiz ba, plastiko aukendu ezin denean hemendikan ezetasunagatik eta ateratzen diren bestelako gauz horietaz. Azken finean, gure taperrak ez baldin badaude fundamentuz, gerora, bertan janaria sartzerakoan, guzti hori dena guk jaten bai dugu.
Laugarrena, kopurua. Hau da, zuen etxean dagoen taper kopurua eta zenbat erabiltzen dituzuen, ea horren artean koherentziarikan badagoen. Adibidez, bi bazerate eta etxean 40 taper badituzue, zertarako hainbeste? Eta bosgarrena, eta azkenengoz, tamaina. Hau da, zertarako eduki behar ditugu etxean, 25 tamaina ez berdin txikienetik handienera. Aurrez esan moduan, koherentzia bat egon behar du. Zenbat zeraten eta zen erabilera edukitzen dezuen, eta horren arabera, tamaina egokiak erosi. Eta erosketarako irizpide batzuk motz-motzean emango dizkizuet. Kontutan eduki beharrekoa edukiontzia izango litzateke. Neretzako beirazkoa izango da beti aukerarikan oberena, naiz eta badakit zera hausteko arriskua egon diteken, baina beti ere izango da aproposena, bai? Bestela, ez bazaizkizue beirazkoa gustatzen eta plastikozkoak edo nahiago badituzue, kontutan hartu beharko dezuena beti izango da hemen dion bezala BPA gabeko plastikoa izatea. Hau zer dan, ba, plastiko hauek erabiltzen diren plastiko hauek ez daukatela inolako toksikorik esan genezake gerora gure janarietara joango direnak. Tamaina eta laukizuzen edo karratuak izatea. Zergatik, ba, gauza guztiak, fijatzen balen bazterate, bai gure armairu, gure izozkailu eta guztiak laukizuzen edo laukia direlako. Ondorioz, espazio optimizatzeko oberena delako. Eta tamaina baita ere, konturatzen balen bazterate, oikoan 500 mililitro eta litro terdi 2 litro artekoak erabiltzen ditugulako. Eta azkenik, ordaindu egin behar da. Azken finean, taper on batzuk eta denboran irauten dutenak aurreko irizpide guztiak kontutan izanik, ordaindu egin behar direlako. Bestela, ba, aurrez esandako arazo guzti denak edukiko dituzue. Eta orain bai, armairuetan taperrak nola gorde erakutsi nahi dizuet. Batetikan, beirazkoak edukiko genituzke, beirakoak nahi izan ezkero horrelaxe gorde ditzakegu gure armairuetan, hau da, tapa eta edukiontzia batera, azken finean tapak enduko bagenio beiren artean kraska egin dezaketelako, eta horrelaxe, tapa eta guzti jarriko genituzke armairuan. Berriz, plastikozkoak erabiltzen balen badituzue nahiago dituzuelako, badakit ekarri dizkizuedan hauek ez dutela usairik hartzen, baina zenbait kasuetan bai usain hartzen dutela, orduan hauetarako beti aproposagoa izango da aurrez tapak kentzea, hemen erakusten dizuedan moduan, tapak jarriko genituzke albo batean, eta ondoren taperrak bata bestearen barruan sartuta, honelaxe jarriko genituzke. Eta baten batek agian galdetuko du hemengo hau zer dan, hau banatzaile bat da, nahi izanez gero merkatuan asko dituzu, eta fijatzen bali mazerade azkenean zera taperren tapak erori ez daitezen oso erabilgarriak izaten dira. Beno, zer iruditu zaizu Joseba? Nola dituzu zuk taperrak etxean? Beno, espero dut interesgarri eta lagungarri izatea gaurko saioa. Urrengo batean nahi badezue gehiago. Aio, horren arte. Maitane, zea aholkuak eman dituzun, eta badakik gehiotan nengo zehala hemen aholkutxua botatzen, eta gudan antzako baliagarriak izango diala. Bezarkada handi bat, eskerrik asko, eta zuk ze, balekua ez da. Bueno, taperretan, zuk igual aldi guzuk guri zerbait erakutsi, ez da? Ba, ni saltzerin nahi, ni taperrak asko biltzen jut. Baina gaina urrezko irabazin denun, eh? Aprende hori irabazin denun, bara, hori da ETV2. Benegena rellena, zizen ziren, bexamelakin, eta nire bexamelak ikusen ezitue. Bixamen simple horrek, terebazin gendun. Iban Garziak eta nik. Ona. Eta bestela, bueno, telebizan ondo intzen nuen. Egun erokotasunean, zen muskudeatzen dituzu zuen taperrak. Iba, esaltzerina, errexan, bai, taperrak horre nire gizona bazkaldu du, nire taperra. Bai. Espagueti zenteagerrales, eta baina patatakin de... Patatak gozitxakin. Bai, patata, baina patatakin nituen kasulan, eta gero, zartaixen, inde tipulie bota, olixu bota... Salteatu. Salteatu, espagueti zintegradak erra, zitu oliba, eta taperrea. Eta adibidez, zege jo taperrak itituzu, zein dia hola. Normala, lentejak ebatitu, ni lentejak ebait, txo isu muturrekin. Baina dituzu betiko jana itetxian. Bai, ni bai, hombre, nahez komplikatzean asko, bai, bai, bai. Zertako komplikau, ez? Ez, ez, ez. Opina, mire, kauzen atuala, hombre, nazua natualetan inbiardia gauzak, eta... Hone nadie, Horun atzatzen da, gaina, elikadura honena. Hori da. Du diga, be. Bai, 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 bai. Ni dana kanpoa, honekin noa, bai, Joseba. Hala da, hala da. Bale, hau jarriko dugu hemen, eta nahi nudu da zan, hau iragazia. Iepala, eta jarriko deuna horri, eta ikusi usteko zuek ze kolore harra dakan. Komundiala. Zalda honek, botako deuna da dena berra, eta ingo deuna da hortik atera, ja. Hemen ja, zuku atea dio, sustantzi atea dio. Benetan, hori, lau buru hauekin, Lau edo, bueno, bost erabilitu kasuntan. Bost burutxokin, azalak bota, ondo tostatu, Zampatu buruak eta geho ura bota, eta listo. Vale, eta guen hemen, inbiar deuna da, bueno...
Zui lana jarri behar izute bai. Venga, animo. Inberdezuna da. Hemen, hau dakau laben erredeuna, leno. Inberdezuna da. Erditik iriki, nik iriki goizutza. Bai, hazi iriazuk egin bai. Bai, nien goizut iriki, horrela zirak. Laben erredezu, laben, eh? Bai, hazien antartuet. Bine ez, zeinori. Ez? Beitu nola galditzean, xamu, xamurra. Inberdezu, haragi guztik atea azali gabe eta bertan bota, bale? Marieta Jose. Eta hemen guain inberdeuna da guain, hau garrantzitzuetea. Fido pixka salteatu inbiardia, markatu inbiardia. Botako de borrela, nintan nagoztu gehiagik izango gala. Vale, horrela, zeh? Zeu, zi, hori dakura, hori bai dekuela, uzi. Goxua. Hala, xelebri, eh? Xelebria, eh? Bai. Horrek? Bai. Batzu jarriana. Ai, pero no. Gehitxo gustaze ez? Ez que oso tradizionala. Iba, hola, hola, da, buah, como repetición. Hola, como... Baino, beitu, batzu ja hola da honian, beitu, eh? Neska, lasai. Tiene pesadito, eh? Bai, baino, beitu, batzuri ale bat gordinak... Gello errepikatzizu buru guztia bai, erreta baino. Bai, bai, bai. Estu matzen, bai, mamela, horrezka dela, eh? Bai, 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 bai. Bai, eh? Hola, egozike, hola, labien, bai, bai. Galdu, bai, bai, zeikeu. Bai. La zaitu itea, bere pikante bai, dukunite zailo. Bai, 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 eh? Bueno, eta hemen txe, dakau bueno. Hau, salteatu deula. Eta hemen guain inbiar deuna da. Salda, tana botako aldiot. Venga, tana borra. Manejo bai, bai. Saldakin, venga. Salda, botako jo. Oie, kuriosu, eh? Benzaten, igual dan este botako, dan este botako, neaino botako jot. Baspare, baspare, eh? Eta keo gainuntzeko botako jot. Bestela gaixola, neri beti, pinzatenen kazulie, goste makarroiek, beti, brrrra, gure arten arte kanpoa, enez babilatzen. Beti, eh? Zaten baite, duele, duele zaitzen zu beti, beti, beti. Zaten kontrola berdez, joten izkomunea beti, brrrra, gure. Gainezka, mekatxez lama. Zeratik otea hori, bueno, botako jo gatza pixka, gehiagik gabe, geho txirlaketa, botako jo bere gatza puntuare bai, eh? Bueno, gaitxilak egizte botako horrez, eh? Bueno, hau, listo dakau. Salda gehiago berbau gero, botako deu. Hoi martxan dakau, eta hau dakat hemen, botatzeko fideo malagenio hauei, eta junbiar naiz entxala prestatzen, eta zua izia alio lehi gaire. Listo, hoi bota bera horre organiko, eh? Oso ondo, hola xe, bai. Hola xe. Eta bera hor bota bera dezu. Estilla ebai, osua, hor dakaundana, limoia erditimu goztu, txorrota bat bota, eta arrautza ere bai osua botako zu. Ta gero, ekiloriakin, ingo zuna daia, prestatu, ba, maionesa, bale? O maionesa, okazu enten, alioli gazi gozo bat. Hori da, maravilla. Bani, Juani, plateran bila, tomate jartzeko, bale, gero torreko nahi zonea, sopantako plateran bila, eta ingo duguna da, hau, hemen jarri, eta tomatia laxe, laxe jarriko dugu hor. Bueno, eta bada hor... Hoy esan dezula, zean pizkatu zeite izula. Horrek uzeite maizu. Bago ba, haren que fermenta oa sustromino deitzen dana. Ikusi alde zu hori zare sozialetan. Ikusi, ez ikusi. Hori deskubri berdete, eh? Nik emango jo tideia, Ibanei. A ber, probatzen dezuen elkarrekin. Ibanek eta ni, ba, horre zito, eh? Horre edarre zengo hori, baina, berra, aguantatza duen, haren usen xe, ez? Hori ez basu aguanta batzu jana, eh? Haren gutxixo, eh? Zerrekin egon goa inde hori, sustromio hori. Haren que fermentado, da, arraia, hola, ustela bezela, eta ustelu zailo mendaka, eta jendia pote irikitzeu, eta... Aiama... Hola, iteu. Urrengoa iguanekin etortze zeinan, hoi xegarriko. Bixok ingoa de urrungun, Ibanek eta bixok, a ber. Ze pasatzean, eh? Bai, ba, beste hamburguesa hori egin itezuen antzeko zerbait. Eixe, desidu, eh? Onda. Bueno, hemen txena bine, tomatia moste, nola zua zorrekin? Bueno, ya limoi da, vale, birrindu ezu. Azkazala, desinfektatu dituzu. Dara, limpio. Vale, bota berta, estilla, arrautza. Estixe, adentro, eh? Gatzak akarriko zute bai. Adentro, ope haute do, eh? Solta berkoa, hola. Vale, hombre, hori da, akasiako estilla, eh? Ez, akasiak naez. Bai, akasi jana, hola, txutxu ja, akasi jana natuala, onda. Estako du txurek, estixe jateko eta erateko. Eta gazu? Ba, eukin garda. Oso ondo, oso ondo. Gaina estilla... Arrazoie. Betu, gaina estilla gino zat. Esateu jendiak, estarreko minak anean estilla hartzeu. Limoiekin da? Bai, behan du. Behan du, lehenu. Inbiar da, egunero pixkat hartu, indartxo goteko. Bez? Hori merde, estarrixe, nik indarra badoko, baina estarrixe dauk pixke sensiblie. Bai? Bai, berke, itzekiet un poco sulfurada. Bai, ez gara konturatu. Está aquí, está rígido. ¿Eh? Afónica, ¿eh? ¿Cultura tú? ¿Estás haciendo un verde niño? ¡Seo, programa afónica! ¡Oh, programa mía, Neuquena! ¡Venetan, eh! Es que raba, iba, iba. ¡Oh, racho, la hice, clac, clac! Arrauta, egan juna al zaigo. Vale. ¿Qué? ¿Hacimos así? Hoy por hoy, sí, me cago en la madre. ¡Ja, ja, ja!
Venga, tía. Venga, utzi izan hori. Venga, gata ni botako gaina. Oye, queda bien eso. Esku garbitzea egun pixka, venga, mesedez. Esku garbitzea egun, hortikan. Hemen, erraska, hemen erraska. Torreonea. Garbitu pixka eskuak. Arrautonea. Egunero, telebizioko tenezela, zero bezala? Egunero, baino, askotan. Ai, ama. Bueno, hemen txe. Bueno, ingo deu, gorringoak in bakarrikan. Batutan nini izan deu, osak ekaurre atea berko. Aizu aproxen, de bentze, bentzu hartu inrepe dozo Batutan hola, inventatzei hau osak, eh? Hoxe bai, eh? Bueno, guain, hartu birrin gailua. Enga unio lehen gozo. Birrin goi, hau garbitzen jarriko eten men. Beste trapo jarriko deu. Sartu bertara. Nire gizona loitia junda, goi da fundamento. Hau sartu barruan. A ver, venga, birrin dura zai. Ema neurra. Bak, izue, etorri da gamean, senarrak inda, ze, lotan gehiatu hau zaigu. No, loitza, jondan, nire eta dira, zu, zu eta Iban tope ibiltze zeate. Bai, eta gero, gizona eta alaba. Laza, haxe die, beste postura bateku die. Bai? Bai. Haxe lazaitxo die, bezala, vamos. Errebenta, ingozan, hartuko ginen, airien. Norbaite lazaia, beharko betxian, bai, ez da? Bai, agustin, nagori gula diete, Iban, da maite, ez da detiken, bai. Ikusi aldezu hau zeitzule hartzen nahi dan. Txirla botako ditugu guain. Oso ona. Txirla botako ditugu. Oso ona. Bago atxerrik itxarraka, eh? Bai. Bitzuza berkia, bueno. Dominau. Vale, guain. Horrin duzu puretxua eta guain heldu beian. Bai. Guain maionez aiten jungo. Bota, zei birre. Eman. Hola, zet beini, maionez aldik, eh? Si maionez aldik, ez duten bizitzen, ez duten maionez aldik. Bai, ikusi deu. Guain gora gaigo pixka. Pixkanaka. Zegi gora. Zegi, pixkanaka. Gora izotzea, katxarro goraka. Bai, hola, higo pixkat. Baina ez da baina ez detein. Bueno, honi botako jau nada salda pixka gehiago. Berkouta, bale. Izixen ez detein baina ez da. Kaldoso esan duen berdeula, eta hau ondo gehatuko da. Earra, fideo sopa prestatu deuna, langosti non usai egin. Hau iteko, ostras, gimnazio joan berkoa, ez? Listo? Gimnazio. Listo, akasua hau? Bale, kua, bale, kua. Ez, hombre. Betu, zea reina zon. Ez, hombre. Maravilla. Esku, oke, esku, eh? Da. A ver, txipak alde. Noski. Ze. Erra. Hau goxua. Zuko xelebre esta, bentu. Xelebre esta, a ver. Bixi. Limo jakin horkiak. Ona. Eta gero gozua, aldi berian gozua, ebai. Bai, dauke, bai. Ez di ja, ikutua. Dauke una cosa rara, eh? Ez gehiagin sartu horrezkoa, eh? Bale, eh? Venga, hau listoak hau. Hau, ebai. Ez que bai, hau que engantzi, eta, betu, lagunduko jasuna da, hemen. Atzuixina duke. Bai, ez da. Hau inberduna da, ja, hemen, leno, garbitu deu erdizka. Bueno, ja, kompleto. Eta guen ingo zuna da. Venga. Hemen. Gio beste tomatia gordin eta gehiago dugu beste entxala. Baina hemen jarriko zuna da, betu. Ia, bakoitzitikan bi tomate bakoitzan gainean. Bi. Marieta Jose. Eta almendrak ebai, bi, horrela, bale? Jesus, madre. Oso ondo. Venga, ba, ekin horrei. Bueno, bi horiru, huelda, oso ondo. Eta bagoaz, txerrek itxarraka, hemen inbiar deuna da, esan deun bezala, bi minutu pasaia txirlekin, eta azkenengo ikutua, langostinuak hemen sartuko ditugu horrela, xe? Hori da. Eta, badi joaz aurrera. Hauke bi, dana bi. Bi, dana bi. Erra. Bagoitxete bi, kolore polita mango jo. Bai, eta, joingo deuna da. Ez que, kozine arte bada, eh? Arte bada. Bai, bueno, bai, arte bada. Eta, zu nola artista zean, bai, arkiai, eh? Nire aiki artista zean da, hamen, dan ere artea. Aita zukaldari altzane, bai. Aike, bai, gustatzen kozinene. Bai, Tortipatazak eta, bai, zukaldien egingozten, jaierrien, de todo, du. Misto, bai, kristona, eh? Danetik ematen zen horren. Eibarik guztetzen hori dana, gara guk atxitia mama nien, bazkaltze gendun terrazan. Bai. Eti antxia mama nien, da ordun. Ere ze mi azizan akitek eta mamakin. Bai. Ikusi zuen ere aki epelukoixen talerrien. Osea, ikusi eta ikasi kitea, eh? Bai. Ikusi txoko martxieta umiek kontajeu ikei, eh? Osea, ama eta eki nolako dien umiek... Arrapa guitego ez da? Bai. Ekar ikea. Hau... Bai. Listo. Hoi, listo, danetan jarri aldezo. Tukret, bueno, oskalo, inez, gofa. Oi, da, dana, beltza berdu egoen pixat, eh? Venga. Eta esku horiak ebai, hau badak izu zer dian. A lo loko, izan. Altramuzes. A lo loko. Esku horik, deitzen dia euskeraz. Vale. Venga, eta bi hau egre sobran daudena, barroa. Que nahi numeruk esaptu ez da txegustatzen hor, numero, nahi. Hala, errezan dizu gutxi gora, bera. Bai, ba, eskenean ditzen perfecto egen. Guain jarri bakoitxe jolako bat, que no atxantxe zan egaz. Jarri horre dinan, arginan okatarra beti perexila jartze deuta. Bez, zen poli. Eta hemen, ikusi zu, eh? Otarra izkake bai, intza izkigu. Hori bizkak faltazio kanpoan geratu zaigulako.
Baina, ya está. Indeu, indeu. Oste, espagueti doka esen, claro. Espagueti, da pesketu buko... Fideuak, fideuak, fideuak. Ah, fideuak. Hau normalen fideuak bat da, honekin paella bat bezala, lehorzen. Baina gauda fideuak bat, baina... En... Sopa bat izango bat. Hori da, kaldoso, kaldoso. Oida, arrazo ya. Ziren esan zu. Vale, eta guain, ba, ez da gau, beste ikan. Inberde una demen zuei, Txali. Hori da. Hau, kamendikan atera. Horrela, xe. Eta, ai, ama. Bueno, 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 bueno. Indeu, indeu. Maite, uste honen. Bueno, bueno, bueno. Uste honen ez ginala, di txiko. Zia, azkabikea, eh? Hau zeitu anitea, eh? Ba, ez ematen bora. Amar minutu. Fideu amar minutuan. Ba, yes. Geo, abrena salde indeu, beste amar minutuan. Eta barazkik, beste amar minutuan. Amar, amar, damar. Eta alde zue, barazkik eta salda aldi berianin. Hori da. A ver, baitu hemen ikan pixka genero pixka hartuko dugu. Bai, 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 genero vale. Nabaldi mao, beti gauzion hartetzeu, ni, potenti, matira prima. Ni, kaldo zitu zaldia bai, naiz, Bai, nire, bai, segun ze gauze, Batzu, bai, ni saltzeri naiz, bai, ni lentejak etare, jo saltzadan ajate dana. Nige bai, nige bai. Salta, bai, bat adane bai. Osa, sobratze bai. Maza, katile baten zartu, de trago. Barroa. Bai. Ei, lagunak, behitu zein deun hemen, Vitaminas, Eundokua. Hau ere, eundokua. Eta hoi, olio pixka gotako jau, eta gatza lorilla. Tomatie. Gatza lori pixkat. Hori da. Horrela xe. Hemen dikan, olio berdina pixkat. Bai, bai, bai. Eta hemen dakau, fideuak malagako erara. Malageno batek esango gabezin duen, baina bueno. Hori da. Gure erara indeu. Eta hemen txe, entxala da, eta hor txe, egun dugu maion izan. Jo, bai, Joseba, ke maravilla, ke pareja hacemos. Yufi, no, no, la da, Yufi, no la san. Yufi! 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 Tonalidad de hoy, Joseba. Ikusi eta kamaño entzun, bo! Yufi! Yufi! Agur lagunak, biarrarte. Yo, yo.